Bizkaiko bartender edo koktel tabernari onena Gernika Lumon San Juan Ibarran batu dira. Bizkaiko 7. kokteleritza txapelketa handian. Bartender hauek froga desberdinak burutu zituzten. Aurkezpena ingelesez, jakintza testa, dastaketa begiak itxita eta koktel digestiboaren elaborazioa. Dastatzaileak musu trukeko Jon eta La Patenteko Oskar izan dira eta Gernika Lumoko ostalaritza alorreko ordezkariak eta musutruk eta basati tabernetako ordezkariak ere izan dira txapelketarekin laguntzen. Bartender gaztearen mailan Ariadna Alonso izan zen nagusi. Teknika onenaren saria ere Ariadna Alonsorentzako izan zen. Taberna buruzagi onenaren saria Markel Eskuderorentzako izan da. Baita degustazio onenaren eta gin tonic onenaren saria. Eta flair onena Diego Koretirentzako izan da. The shore